Kaixo, guga zurine urtzi aitzi berta iker, eta gaur gure proiektu eta zitzengo dugu. Gure proiektuak kanika banatzailea da, eta honen helburua kanikak bere pisuaren arabera banatza da. Eta baina esplikatu ingo dizugu. Lehenengo hartu genuen kartoi gogor bat tubuan daiteko. Eta gero, borobilak laurdenetan moztuta, sartu genuen kartoian barruan. Eta gero, iskinak iteko, doblatu genuen borobilan iskinak. Eta gero, gogortzeko kartolina jarri genuen gainean. Eta bukatzeko, genuen kaja hau, eta iskinetan jarri genituen bi barrera bezala karnikak ez erortzeko. Eta gero genuen hau, bi barra hauek karnikak banatzeko. Oain botako txugu hiru kanikak, txikia, ertaina eta handia. Eta bukaeran ikusten zuten zela handia getu da lehenengoan, ertaina erdian eta txikia beko kajan. Egia esan arazo asko eukitugu, lehenengo proiektuakin, gero pinturakin eta gehi hori bai. Proiektuan arazoak izan ziren, hasieran kartulenakin hasi ginela montatzen proiektua, eta ero kartoia eraile genuen. Eta ere bai pinturakin arazoki genuen marrazkiak traspasatu izan ziala. Hau izan zara eta espero gustatu izan.